Arizmendiarretan nor zen badakigu, begi bat galduarren bale euskal eziru. Jardun zen alanean herri bat testigu, ondasuna jakintza eman eta bildu, zer nola eraikia erakutsi digu. Bat iristen denean non nahiko herrira, erreparatuz giro ondasun neurrira. Bideratu nahi bada jendea irrira, erantzunak atera baino lehen argira, galderak ere zuzen egin behar dira. Nork du iniziatiba erantzunkizuna, nola eraiki behar da etorkizuna. Zerk ekartzen du herri baten osasuna, nola sortu banatu behar da ondasuna, ta nola eman behar zaio horri erantzuna. Formakuntzartu behar jakina aintzako, lana sortzea ere elegoke txarto. Nola galdera ere erantzun beharko, formula orokor bat hartu zen ontzako, aldela denongandik eta denontzako. Behin ondo aztertuta aurreta atzea, behin egoki egiten bada balantzea. Nahi bada amestua inoiz gertatzea, soilik falta da sakon arnasa hartzea, bertigoak usatuta martxan jartzea.